Ziberzaintzan, zibersegurtasuneko euskal estrategiaren diseinua zuzendu dugu. Euskadi herrialde ziberresiliente bihurtzeko estrategia bat da. Bere administrazio publikoa eta bertako enpresa sarea babesteko. Eraldaketa digitaleko prozesuan gizartearen ahalduntzea sustatuz. Euskadi zibersegurtasunaren arloan nazioarteko erreferentziazko leku batean kokatzeko ibilbide horri komun bat da. Zibersegurtasuneko euskal estrategiak 7 erronka ditu ardatz. Gure zerbitzu publikoen ziberresilientzia bermatzea. Eraldaketa digital betean dagoen gizarte oso bat zibersegurtasunetik ahalduntzea. Herrialde ziberseguru bat lortzeko baliabideak optimizatzea. Lankidetza publiko-pribatua indartzea herrialdearen zibersegurtasunerako gure enpresen ziberresilientzia bermatzea. Zibersegurtasuneko euskal sektorearen nazioarteko aitorpena bultzatzea eta nazioarteko lankidetza ereduak ezartzea mehatxu globalen aurka. Erronka horiei aurre egiteko 4 helburu estrategiko eta 8 jarduera ildo ezarri dira. Sektore publikoan zibersegurtasuna zerbitzu partekatu gisa sustatzeko funtsezkoa da estrategia eta haren gobernantza eredua ezartzea, eta halaber gertakariak prebenitzeko, detektatzeko eta haiei erantzuteko zehargaitasunak garatzea. Zibersegurtasuneko trebetasun pertsonalak garatzeko, zibersegurtasun kultura gizarte osoan evoluzionatzeko bitartekoak aurre ikusten ditu estrategiak, baita zibersegurtasunaren arloan talentua sortzeko eta erakartzeko bitartekoak ere. Euskal enpresa sarearen egoitza babesteko, estrategiaren ekintzek helburu izango dute zibersegurtasuna gure enpresei transferitzea, eta lankidetza publiko-pribatuko mekanismo egonkorrak artikulatzea. Nazioartean aitorpena eta posizionamendua lortzeko, zibersegurtasuneko tokiko industria indartzera eta mundu mailan erreferentziazko posizioa etengabe sustatzera bideratuko da ahalegina. Helburu horiek arrakastaz lortzeko, ekintza guztiek tartean sartuko dituzte eragile denak. Hau da, Euskadiko administrazio publikoak, herritarrak, enpresa sarea eta zibersegurtasuneko sektorea bera. Gobernantza eredu sendo eta egituratu batekin, tartean dauden eragile guztien koordinazioa eta baliabideen edapen eta eraginkortasuna bermatuko dituena. Lidergo egitura arin eta koordinatua estrategiaren aurrerapenaren jarraipen eraginkorra eta zehatza ziurtatzeko neurketa esparrua izango duena. Zibersegurtasuneko euskal estrategia batez ere ahalegin partekatua da. Denok barne hartzen gaituen sare bat ehuntzeko. Sare seguru bat, erronkei aurre egiteko indartsu egingo gaituena eta axola zaigun guztia babestuko duena. Orain eta etorkizunean.